pixket azaltzeko garriken interesadak gilo genontzako, pixket urte hauetan zehatik egondan zinean pixket desagertuta, eta ez dio utzi, talde guzti ez plantea horrein sekula, baina, proiektu egon da fase baten nun publikuntza resultatu naharmenik sortu ez da, baina, hor segidu taldiek martxan. Eta hoxe, 2013 disku grabatzen hasi ginen, eta hoxe, diskun grabaketi zaldu bixet, Bai, nik esplikako izuet nola, erabaki genuen diskua geurio edo izateko baliabideak pixkat badazka, niri gaukin bigarren diskoan tekniko bezala ibildutzen, eta badako material bat, eskautak, kilautak, osatzuk erosita. Pentsau genuen diskoa grabatzia estudio baten sartu eta limitazio hori eskibatzea aldea edo gure lokalian bertan grabatzen jutia ritmo lasai baten, aldaketak ina izateko, gauza batzuk ez baditzizko gustatzen aldatzen juteko, eta pentsau genuen hori gu grabatzen jutia, gu grabatzia, eta gero Gaztain estudioan, inaut Gaztainarekin nahaztu, eta Doktor Masterrekin, Stanisek Horzakin masterizatzia. Orduan, grabaketa izan da pixkat, etxeko geure grabaketa bat, pixkat izan da momentu batzutan bakarrik ongea grabatzen zen, ni larun bat baten ni neria grabatzen, eta hauek sagarrotegian Hernanin parranten ez, eta deitzen hau nola egingo ja, hau nola grabauko ja, eta pixkat hori ez, eta gero ite genuen errepasa udana, eta gauzatzen berriz aldau, eta pixkat soltura horrekin ez, guri haua edo izateko ez, da guk indako parte hori ez dana zaila da ez egitea, baina. Eta gero nahaztia eta masterizatzia, kanpoa edo, gure konfiantzazko jende horrei ematia, pixkat zaila dalako, segila beten edo grabatzen pixkanak hainbeste saturautako, hainbeste aldiz entzundako pista hori danak ez, geuk forma ematia. Orduan, alde hortatik pixkat ikuste genuen, saturauta egoteko arrisko hori eskibatzeko, gure lagun hori ematia ez, eta behiekin dute, eta resultatua izan da, hori oso entzungarria edo, bai soinu aldetik entzungarria da, disko bat, eta alde hortatik oso guztua gaude. Hori, grabazio historia edo,